Bai, hola da, ez. Guk azken maten ilusioa beti mantendu behar dugu. Atleti bera ilusio bat da, eta partido bat jokatu baino lehen, beti euki behar duzu buruan, edo beti euki behar duzu goian ilusioa, ez. Eta irabaziko duzulako pentsamendua. Horretan gaude, badakigu ez dela izango erreza, futbolan ja parekatua dago gauza asko edo gauza guztiak, esango nuke ekipo bi edo hiru kenduta, eta olako eliminatore batzuetan zaudenean, azken batean 180 minutu dira, teoriaz, eta detaile batzuek erabaki aldute favorez edo kontran berdintasun horretan gauzak. Hortik aparte, ja mundu guztian ikusten dugu, referentzi berdinak egiten du, berdinak edo antzekoa daukatela ekipo guztiak, liga guztietan, ia selezioak dituzte ekipoak, bere posibilitate ekonomikoen araberaz egiten dute ekipoak, eta azken baten ikuste dut, ekipo bakarra beste aleti doana, gu garela, eta horrek zailtasun gehiago ekartein digu, edo izkigu, baina bueno, hori argi daukagu, horrela dela eta burukatzen jarraituko dugu, eta uste dut, esan digutena gatik, lehenkotean jokatu genen Atleti Madriden kontra, eta Atleti Madrideko direktibak esan digutena da, Apoel ekipo gogorra dela, eurak oindala, ez da gindu ez urteetan esan zuten, oindala urte batzuek euren kontra jokatu zutela, enpatea lortu zutela, baina ondo egin behar ditugula gauzak aurrera pasatzeko.